Berrogeita hamabost pasartea. Badakizu zein den hemengo turismo eslogana? Un hot season. Egi bada, kartografiaren arabera etengabe aurkitzen direla barruti berriak unibertsoan. Barneratu zaitez berriz nire unibertsoko landetan eta zatoz ona, landetara. Emakume bat aurkituko duzu ondartzan, un feme anot zezon, nauzu. Gutonontziaren aurrean zalantza egin eta azkenean ez dut eskutitza bota. Iguina eman didate lirismo txatxuak, sasizantaren poseak, adorazioaren enpaguak, errealitate laua balio simbolizko hornitzeko bizioak, hitz joko merkeek. Nola astu zait mugak zeharkatzen dituzten ikeralari soroen gorpuak batzuetan ez direla agertzen? Nire ahualdade malatxak faltsutu egiten du nire borondatea. Baina zein da nire benetako naia? Zergaitik bestela gutuneko erretorika? Zeinek izan behar du nire ordain saria? Lotzak ala damuak? Erregin dut gutuna. Ez kopiatu baino lehen, neure tintaren madarikazioak mendean nauka.